Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Euskadin adierazpen natural harrigarri eta oso ederrak ditugu. Baita uretan ere, oparoa eta berezia da, banaketari dagokionez, baina batez ere, anitza. Aberastasun horren jatorria geologia indartsu eta askotarikoan dago, bai eta garaiera oso zabaletan ere, Aitxuriko gailurretik, Euskadiko mendirik garaienetik, Kantauri itsasoko ertzetaraino. Gipuzkoako kostaldean dago, hain zuzen ere, uraren euskal agentziaren Tantak podcastean, mast edo nahitaez ikusi beharreko naturaren kapritxo horietako bat. Mendatako urjauziaz ari gara, harri bitxi batez gaur egun. Gure ondare hidriko aberats eta ederraz gozatzen eta baloratzen ikasteko, urbidesken gida bat diseinatu du uraren euskal agentziak. 58 ibilbide biltzen ditu, elementu komun batekin. Ura dute denek protagonista. Gurekin etorri nahi? Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak urbideskak aurkezten dizkizu. Ezagutu, murgildu eta gozatu Euskadiko ibai ibilbideetan. Urbideskak, murgildu uretan eta natura bizian. Mendata errekaren urjauzia Gipuzkoako ipar-mendebaldean dago, Debabarrena eskualdean, zehazki kostaldean, Zumaia eta Deba artean. Paradisu natural txiki horrek ibai ibilbide ikusgarriaz gozatzeko aukera ematen du. Eta ura da protagonista nagusia, ez bakarra ordea. Izan ere, ibilbide hori hartzen duen Euskal Kostaldeko Geoparkean, paisaia, natura eta geologia intereseko elementu berdingabe asko biltzen dira. Duela milaka urte batzuk, meteorito batek Euskal Kostaldean izandako inpaktuak mareen zabalgune ikusgarria zizelkatu zuen, mareen igadura etengabeak agerian utzi duena. Ondoriozko itsaslabarra, hainbat estratu geologikoz osatutakoa Kantauri itsasora irteten da, eta Euskadiko ikuskizun natural handienetako bat marrazten du. Harrien formazio zirraragarria fenomeno natural aparta da, eta gure historiaren joana kontatzen du, geruzaz geruza. Leku paregabea da gaur egungo mundua, nondik datorren hobeto ulertzeko. Proposatzen dizu egun ibilbide laburra, 500 metro eskasekoa da eta erraz egiten da itsasora erortzen den terrazaraino. Mare arteko zabalgunera jaitsita, baina inguruneak badu arriskurik. Ibilbidearen hasiera autoz edo bizikletaz egingo da, itsaspeko kanpinera doan Gi 32-80 errepidetik. Mendatako mare arteko zabalgunea dioen bidegurutzea hartu ondoren, 400 metro egin beharko dituzu hormigoizko pista batera iritsi arte. Bertan, aparkaleku txiki bat eta PRGI 50 bat sakoneta dioen seinale bat aurkituko dituzu. Hondartzara doan pista izango da zentzumenentzako eta adimenarentzako benetako ikuskizuna den ibilbide baten abia puntua. 250 metro egin ondoren, pista utzi eta belardi bat zeharkatzen duen bidezidor bat hartuko duzu. Urjauzira eramango zaituena. Mendata muturra inguratzen duzun bitartean, zolitu ikusmena, entzumena, usaimena. Inguruneak garraiatuta, ia konturatu gabe, Mendata errekaren urjauzia aurkituko duzu izen bereko kalan. Ikusgarria da, marearteko zabalgune paregabean, urgeza, urgaziarekin bat egiten ikustea. Mendata errekak eratzen duen urjauziari, errekasto eseki esaten zaio geologian. Zu zauden leku preziatutik, erreka, haran mailakatu baten gainazaletik igaro ondoren, bapatean
altuera handi batetik hondartzan dauden haitzen gainera erortzen ikusi ahal izango duzu. Izan ere, urak eragindako ibilguaren igadura, zeharo motelagoa da labarraren igatze azkarra baino. Hortaz, ez du nahikoa denbora izan ibilguaren ondoa itsas mailara iritsarazteko. Bidezidor beretik egin beharko duzu joan etorria. Bigarren aukera duzu bizitako sentsazio intimo ez berriro gozatzeko. Urteko edozein sasoitan goza dezakezun arren, urjauzi batean amaitzen den ibai ibilbidea denez, euri garaian egitea gomendatzen dizugu, urjauziaz bete-betean gozatu ahal izateko. Uraren bidezidorrez gain, euskal hidronimia aberatsari, kulturaren eta uraren arteko harremanari, Euskadiko urrondareari, bertako pertsonaiei, topikoei eta hitzaldiei buruzko informazioa duzu uraren euskal agentziaren podcastetan. Jarrai iezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.